Espainian gertatzen ari da, hori hau da, sedukzioaren lanak eta sentimenduen konplexutasunak saiesteko, lehenbailen ordaindu eta egiten da, ez? Hau da, egia da, eta Espainia monarkia bada. Eta gorputza ez da nabasa bat, gorputza politikoki dago antolatua, neurri batean. Hau da, haurtzaroan ez, haurtzaroan sexu indarra atzera eta aurrera dabil, baina hor egoten dira gudu batzuk barruan eta azkenean nagusitasun hartzen du sakilak, ez? Tirania bat gertatzen da, zati batena osotasunaren gainean. Eta larruiotzean, sakila bihurtzen da aztiaren makiltxo magikoa lez, ez? Hau da, gorputzaren erotismo osoa xurgatzen du eta bereganatzen du. Hau da, kondoia ipintzea sakilan edo koroa ipintzea erregearen buruan gauza bera da, neurri batean, ez? Salvadorren bertsoa posi bat aldatuz, herria da gorputza, errege sakila. Ordan, orgasmoan gertatzen da Frantziako iraultza antzeko bat. Hau da, aluko gilotinak burua ebakitzen dio sakilari eta gazteari indarrak entzen dio. Beraz, gazteak aldez aurretiko sedukzioari beldurra dio, baina baita ere behar da indarrik gabe gelditu ostean egin beharreko elkarrizketari. Hau da, nekrofilo batek, honek nekrofiliarekin dauka neurri batean zerikusia, nekrofilo batek adirazi zuen, berak nahiago zituela hildakoak bizia, baino ze larru jotzaren ostean ez zuen hitz egin behar. Ez zituen jasan behar bikotekidearen txapak, ez hain ere gurasoak rollo bat dira, eta ez dakiz errolako, ordan nahiago zuen... Nik uste dut, agitzu zen zoazila, baina hori